Victor Etxeberria, zorionak, Euskaldun txapelketako txapelduna. Asko da, demoraldi osoko erregulartasuna saritzen baitu, zen muz, irabazita geho. Bueno, posik, esan duzun bezala, urte osoko sari polita da. Erregulartasuna saritzen duen saria da, eta alde hortatik posik. Maila hona erakutsi duzu, batez ere demoraldi bukaeran aurren ikusi zaitugu, Euskal Herriko txapeluna ere bazea, horrek esan nahi du forma osonean zaudela, eta gian merezi ezula goian toki bat. Bai, urte ona egin dut, aurrean ibili naiz urte osoan, eta demostratu dut aurrean ibiltzeko maila nahiko dudala, eta ojala ekiporen baten huekutxo baten egiten didan. Urteko laburpen modura, nola laburbilko zenuke zure urte hau? Asko disfrutatu dudan urtea izan da, oso regularra, uste dut hasieratik bukareraino ondo ibili naizela, eta hori, lehen esan dudan bezala oso posik egindako urtearekin, eta hori, posik. Eskerrik asko, Victor, eta zorionak. Vale, mi esker.